Batetan maten hau, naizta hori elkarri, ez aitortu sarri, begira sentimenduak, hitzak bezala landuak, bihotzetik miga, galdu egiten dira. Ezagutu nuen egunean, nintzen hau orduz geroztik barrenean. Desioa bihurtu zaideak, lertzea esango diot azkenean. Eta Bai, benimoan jaun ezote? bai. Mezera digi ez da, hitzetuten dira, mantentzea ezin da. Zertako jo beste baten gana, ematen bagit beti behar dudana. Gozaden zabal ni osan azan, ta esan botxata hitzak erdibana. Ta aurten, ingo neu, euskara eta euskaraz ingo neu, aktuaz da emanaz ingo neu, euskara eta euskaraz ingo neu, aktuaz da emanaz ingo neu, euskara eta euskaraz ingo neu. Aber gola sartzen dezuen. Adibidez, unai bat baino gehiago zaudetela. Zenbat unai daude hemen, bi gutxienez. Bi bakarrik. Bi unai eta nola desberdintzen?
esan dizuedan bezala, hau da, zulo bat, eta beruntza guzta, eta zulo honi, etxadiko jendeak, egiten dio, eta lan egiten zuen, astelehenetik, igandean, goizeko 5:00 ilunduara. Egunero lan. Badira, etortzen animalia jatera, hortxe. Eta bestea? Ze beste? Beste hartzak? Hor daude, batzuk, besteak galdu ditzen dira, hortik animaliak hartu eta eramaten dituzte. Behiak ez dur gehiago dauzka. Ja, baino, faltatzen da hemen goxura. Karo, saietxak eta hori da, jendeak eramaten batzuk. Bat badago, saietxe bat badago. Eta bizkarrezurreko hornoren bat ere badago. Bai, ordu putreak. And let the moment drown the whole world out. We're in this together. Hear our hearts beat together. We stand strong together. We're Beste batek, Markatu baino. Araia batuzke aurrokatzen du, saldit itxasne. Ja, badaki. Eta itxas. Jala hona, hojizten. Euke nola, eta gero saku, listo. Sumatzen zaitxo faltan itxaso ertzen, sumatzen zaitxo faltan iluna ertzen, ta ilargia zerutik desaertzen, pozin dagoen bakoitzean, lorea ez duen urari baimen esker, bera nahi duenean atera daiteke, agintzea ez agintzea inbeste, bilok eske izan daitezen. Te mandaki,
necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién manda aquí? Mientras que el sol no se levanta la gente. Soinu egiten baituzu, baserritarrak hor sartuko zaitut zuri. Orduan, hori da, lore hori da. Lore hori jaiotzen da, olako bati esker. Nork agintzen du hemen eta hor, erne mundu guztia ni banator. Joko honetan ez diot inori ez zor, bukatu da tximuena itxumutu gor. Atxatu jendearekin ta izan bizkor. Nork agintzen du, nork agintzen du hemen eta hor. Manda aquí, manda aquí, nork agintzen du, se levanta la gente. Nork agintzen du, manda aquí, manda aquí, nork agintzen du, se levanta la gente. Ze sorpresa zegoen, zuretzako azkeneko egunean. Hemen, Fermin Muguruza, Tamara Rodriguez, eta ez nebetza. Nork agintzen du, hemen eta hor. Nork agintzen du, nork.